Donostiako euskarari eta Donostiako euskararen erabilerari Bagerak 25 urteotan gauza asko ekarri dizkio. Baina, nik nire esperientziatik lehenik eta behin azpimarratu nahi dut Bageraren hainbat ezaugarri. Batez ere, Bagerak sorreratik bertatik euskararen erabilerarekin izan duen konpromisua eta atxikimendua. Izan ere, erabileraren inguruko kezkak eraginda sortu zen Bagera eta kezka horri eutsi dio urte hauetan guztietan. Bestetik, Bagera aitzindari izan da, proiektu askotan eta gainera Euskal Herrira zabaldu diren gauza askotan, aitzindari eta eskuzabala. Izan ere, proiektu horietako asko, gero Euskal Herri osoa zabaldu dira. Eta bestetik, Bagerak auzoetako eta elkarteetako eragileekin izan duen harremana. Betianik izan duen harreman estua hori nabarmentzekoa da, beti gora egindako proiektuak gauzatu dituelako gehienetan, ez? Nire esperientziatik, helduen euskalduntze alfabetatzearen esperientziatik ikusita, lehenen biziko gauza aipatuko nuke Irutsulo aldizkaria. Orain dela 23 urte sortua, eta garai hartan euskaltegietan goatzen naiz oso material didaktiko gutxi genuela, are gutxiago material erreala, eta orduan garai hartan zeuden euskaltegietan Abe aldizkaria, Aizu aldizkaria, Argile aldizkaria, baina Irutsulo aldizkariak ekarri zigun Donostiako informazioari buruzko formato atsegina, irakurtarraza, auzoetako korresponsalek egindakoa, eta izan zen euskaltegietan ezagutu ginen lehenengo produktua nola baitez. Gero Gaztezulo aldizkaria etorri zen, Euskal Herri osoa zabaldu zena, eta gaur egun ere Bagerak segitzen du, tokiko euskarazko komunikabideekin inplikatuta, eta horren adibide da Irutsuloko hitza egitasmoa, hor paperezko astekaria eta interneteko ataria dituena. Beste zerbitzu bat aipatu beharrekoa ezinbestean da Mintzalaguna. Mintzalaguna egitasmoa Donostian milaka herritar eta milaka euskara ikasle aritu dira euskaltegian ikasitakoa praktikara eramaten. Proiektua aitzindaria, Euskal Herri osoa zabaldu zena, baina Bagerak sortu zuena Donostian orain dela urte asko. Beste produktu, beste zerbitzu bat mintzodromoa. Donostiako euskaltegitako zein ikaslek ez du ezagutzen mintzodromoa. Hori ere Bagerak sortu zuen, Bagerak asmatu, eta aukera ederra eskaintzen die ikasleei modu naturalean euskaltegitik kanpo euskara praktikatzeko. Gero etorri dira beste hainbat gauza, bisita gidatuak, Donostiako euskararen historia ezagutarazteko, beste hainbat ekitaldi eta egitasmo beti euskara ikasleei euskararen erabilerarako aukerak eskaintzeko eta bide batez euskarari ere bizitza emateko.